Udaletik aldizkaria zuen etxeetan jasoko duzue hurrengo egunetan. Trafiko laguntzaileen lan poltsa handitzeko bigarren deialdia. Ibilaldiak bere abestiaren bideoklipa aurkeztu du. Euskarazko liburuak 125% deskontuarekin. Gizarte elkarteak aurkezteko zine zikloa, beteranoen eskuz binakako txapelketa eta oholtza performantza. Udaberria giro lehorrarekin eta temperatura epelekin hasiko dugu. Udaletik aldizkaria bueltan da eta hurrengo egunetan zuen etxeetara helduko da Lekitoko albisteen berri emanez. Argitalpen honetan 2018ak utzitako datu ekonomikoak, kirol eta kulturrekintzak batzen dituen udaberriko egitaraua, herrian izandakoen inguruko albisteak eta askoz gehiago aurkitu ahal izango dituzue. Beraz, egon adi zuen buzoiei bertan aurkituko baituzue Udaletik aldizkaria. Udalak mugikortasun eta hiritartasun laguntzaileen lan poltsa handitzeko bigarren hautaketa prozesua hasi du. Trafiko laguntzaile hauek aldi baterako premiak estaltzeko helburua izango dute. Gehien bat uda sasoian, 4 hilabete gutxi gora bera. Trafiko laguntzaileak funtzioak dira trafiko zaintza, bereziki Gamarra gunean, eta gero bebai residente guneetan, zona berdetan, zaintzia. Eta gero udaltzainei laguntza ematia istripu baten aurrian edo momentu berezi batean. Lanpostuaren lansari gordina hileko 1.821 eurokoa izango da. Aurkezteko epea irekita egongo da apirilaren 1 eguerdiko ordubiak arte. Interesatuek dokumentazio guztia Lekitoko udaleko bulego orokorretan aurkeztu beharko dute. Lan poltsaren oinarriak udaleko bulego orokorrean eta ubebikoitza.lekeitio.eusen daude eskuragarri. Ibilaldia Lekitora heltzeko 2 hilabete besterik geratzen ez direla, Azkue ikastolak egun honetarako prestatu duen bideoklipa aurkeztu zuen joan den astean. Bertan, euskal musika talde esanguratsuetako abeslariak ikusi ahalko dituzue besteak beste Inaute Lorrieta, Zurine Hidalgo edota Alex Sardui. Gogoan izan Bizkaiko ikastolen jaialdia 3. aldiz izango dugula Lekiton, 1983an eta 2003an egin ostean. Aurtengoa, Aratzago Lemapean, maiatzaren 19an ospatuko da herriko kaleak jai giroz betetzeko asmoz. Maiatzean gu Aratzago joango gara. Eta zu, bazatoz? Lekitoko liburutegian euskarazko liburu bat maileguan hartzean, erosketa txeke bat jasoko da euskaltzaleen topagunea eta udaleko euskara zerbitzuaren eskutik. Maiatzaren 31 bitxartian, herriko liburutegian euskarazko liburuak maileguan hartzerakoan erosketa txeke bat emongo izatzue, eta gero hori erosketa txeki halko dozue Aralde liburu dendan erabili 125% deskontua lortzeko. Irakurri, gozatu eta oparitu Lemapean, kulturregitasmo honen helburu nagusiak batetik euskarazko literaturaren kalitatea ezagutaraztea da, eta bestetik irakur zaletasuna eta liburutegi publikoen erabilera sustatzea. Erosketa txekeak ekainaren 16 arte erabili ahal izango dira. Bihar, martxoak 22, arratsaldeko 8etan, oholtza, bertsolarientzako ariketa eskultorikoak izeneko performantza izango dugu ikusgarri zine aretoan doainik. Bertan, Beñat Krolem artistak bertsolarien laguntzarekin eta argiaren erabileraren bidez eskulturak sortuko ditu. Domekan berriz 14. beteranoen eskuz binakako txapelketa ospatuko da Trinketian. Goizeko 10:00 aurrera hainbat partidu jokatuko dira. Animatu eta etorri ikustera. Domekan ere ene kantaken sator jator ikuskizuna izango dugu ikusgarrin.
Azken sarrerak salgai Kulturretxian arratsaldez eta Traola estudioan 10 euroren truke. Ez galdu aukera eta lortu zurea. Bestalde hurrengo asteetan, asteazkenero, film bat proiektatuko da Kulturretxeko Azkue aretoan arratsaldeko 6:30 gizarte elkarteak herritarren aurrean aurkezteko helburuarekin. Martxoaren 27an The Guardian filma eskainiko da Guruzgorriko elkartearen eskutik. Era berean apirilaren 3an Campeones pelikula emango da Gorabide elkarteak antolatuta eta apirilaren 10ean Arrugas animazio filma Caritas eta Nagusilan elkarleen babesarekin. Udalak antolatutako ekimen honetan emango diren pelikula hauek doainik izango dira. Quieres controlar tu vida, pero la vida no es un experimento científico. No puedes contener tu mundo eternamente. Escape Room. 6 ezezagunek pakete misteriotsua jasoko dute eta konturatuko dira iesgela edo escape room batean lehiatzera doazela. Ideia gustuko dute, baina lasterro hartuko dira taldekideen bizitzen xehetasun guztiak ezagutzen dituela antolatzaileak. Por eso nos escogieron. And they all look. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur giro eguzkitsuarekin jarraitu dugu. Haizeak ipar-ekialdetik jo du eta giroa oraindik nahiko freskoa izan da. Halere pixkanaka gorantz egin du temperaturak, balio altuenak 13 eta 15 gradu zentigradu artekoak izan dira. Barikoan temperatura igo egingo da eta eguzkitsu egongo da. Temperaturaren igoera nabarmena izango da, maksimoak 20 gradu zentigradutara hurbilduz. Zeruan hodeirik ez da ikusiko, baina arratsaldean brisa sartuko da kostaldean. Zapatuan ez dugu aldaketa handirik espero. Barikuan izan genuen antzeko giroa izango dugu. Lehen orduetan hotz, zerua garbi, eta eguerdian giro epela. Arratsaldean ipar-ekialdeko haizea nagusituko da. Domekan giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta zerua garbi izango dugu egun osoan zehar. Ipar-ekialdeko haizea nagusituko da eta temperaturetan ez da aldaketa handirik izango. Datorren astea giro lehorrarekin eta temperaturen berakadarekin hasiko dugu. Aurtengo neguari agur esan eta udaberriari ongi etorria egin diogu gaur gaueko 3etan. Aurtengo negua pasadan urtekoarekin alderatuz lehorragoa eta epelagoa izan da. Guztira 42 egunetan euria izan dugu, 2018an baino 22 egun gitxiagotan busti du. Pilatu zaigun litro kopurua ere oso txikia izan da. 2018an 657 litro prezipitatu bazituen, aurten 262 litro. Temperaturetan ere bataz bestekoa aurten 0,6 gradu epelagoa izan da. Gainera 20 gradu zentigradutik gora izan ditugun egun kopurua 10 egunekoa izan da. 2018an aldiz, 2 egunetan bakarrik gainditu zituen 20 graduak. Beroena aurten otsailaren 27 izan da, 26,5 gradu zentigradurekin. 2018an beroena 20,6koa izan zen. Beraz, orokorrean esan dezakegu aurtengo negua lehorra, epela, eta itsasoan ere nahiko lasaia izan dela beste urte batzuekin alderatuz. Ikusi beharko udaberria zelan datorren. Beste barik, asteburuaz gozatu eta ondo izan.